jarriko dugu urrengo taldekideekin, izan ere urrengo ikuskizuna ere prest daukate. Esne Beltza taldearen gogoak kantuarekin datoz urrengo parte hartzaileak, eta gainera uste dut eurek diseinatutako kamiseta eta guzti datozela. Ikusi nahi dituzue, bai ala ez? Seguru? Venga, badatozela Txalo Beronekin! Apa, kuadria! Zara? Venga, Txalo, ia guztiok! Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire kontuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, elitzeko natoetan. Zen batean gurutxatzen dire begiradan, zara ertzean ematen dire guztuan. Zo abreko uneak abertzen, abertzen eguna joatzen dira. Ondartza horian egindako gaztelua, editu denbora zuek eraiziko. Marraztuta koloreak ez ditu denbora ebakiko. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire potuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko natoreta. Lenotarri pano belozi Iorrizka pano da deni emani. Ricorri il treno de la nostra stazione, y mette qui la gente non si parlare mai. Yo agarro a la golera mezzuna y nuque, yo agarro tu bañolena mezzuna y nuque suoni. Aspaldiko garaien bidean galdurik, gogoratzen zaitudan bezala ikusi. Imagini, imagini, imagini. Emaidazu berriro ongi etorria, elitzeko natoretan. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire potuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, elitzeko natoretan. Oso ondo, neskak, abestiaren alaitasuna. Etorri nirekin, ez. Etorri nirekin ona. Eta aurrera, ze moduz, neskak? A ber, ni jarriko naiz. Pasatu meni, guztatetik. Ze moduz, a ber. Ondo. Bueno, entzun dut hortik, nola que bueno. Nork esan du bueno? Oso bueno, zer gatik bueno, a ber. Bueno, Benetatik, osea. Benetatik egonda. Bai. Konfundito zarete? Ez? Bueno. Bai, pues ez da nabaritu, neskak? Oso ondo atera da. Bai, esan beharra dago, talde haue istripuen taldea dela, eh? Porque ensaioren batean ni badakit istripuren bat izan genuela, ez? Baten bat erori zen estenatokitik. Zeran kontatu hori, a ver. Eskolan, nire... Osea, Zara, jaten zinen, eta hemen, osea, hemen de zegoen, pareta bat, eta nik negoen horrela, eta denok, osea, horrela, eta nik, eske ez nekoan lekurik, huelte emateko, eta jaten nintzen pausu bat. Aurrera, pausuak aurrera ematen. Oso ondo, bueno, neskak, eta hemen bebai istripu txikitxo bat, esan, bueno, istripua ez, baina hor konfunditu gara teloiekin ez genekin nondik sartu nondik ez, baina oso ondo atera da, ez da? Ondo pasatu zuen? Bai, bueno, pues Txalo bero bat, aientzat ere bai. Eta azkenengo taldea. Aunque tengamos... Primera ma. Txalo bero, hau merezi dute eta bai horixe.